Zein izan da zure lehen konsola? NES. Eta zure lehen jokoa? Lehen jokoa, jaren nuke Formula 1 joko bat. Zein da zure joko gustukoena? Gustukoena, Soma. Ez duzu armarik, iraun behar duzu albezain bat, ez duzu monstruak zure inguruan. Eta pertsonaiek gustukoena? Ez dut pertsonai gustukoenik, naiz fan hola joko batetaz bereziki. Saloian ala gelan? Saloian alba da, benen usu gelan. Lagunekin ala bakarrik? Lagunekin albezain bat, baina mara iruski usu bakarrik. Haute duzu pertsonai krusik? The Last of Us-eko neska? Haundia delarik, Zein da zure musikarik gustukoena? Aldera hona, ez dut erantzunik. Bada denetarik, gauza sobera, gauza berezi bat bakrik maitatzeko. Joko berriak ala zarrak? Gaurkoak. Casual ala tryhard? Kasual gehiago, baina joko batzuetan tryhard pixka bat ala ere, maite dut kompetizioa. Ba alduzu lotxaren jokorik? Bai, badut hor joko bat, erritmo joko bat, musika joko bat, manga eta neska tipi itxurekin biziki bitxia dena, baina erritmo joko biziki errinerea da.